Guztio eta ongi etorri Tropelaren podcast berriotara gaur 2025ko martxoaren zazpia, Estrada Biankeren bezperan gara, 575. Podcasta duzu hau, eta garatu genuen Estrada Biankeko bi klasiko horien emakumezko zen gizonezkoen podcasta, eta gaurkoan hurrengo lehiaketa daukio, hain zuzen ere igandean jokatuko den París-Niza lehiaketaren inguruan, eta aldatetik hemen du nirekin Lander, betiko kidea, kaixo Lander, Kaixo, egunon, edo arratsaldeon, edo gabon, ez dakit, izango da. gure za garratzaldeon, eta entzuten duena entzat, ba, euskalo, ez? Eta Igual bestalde, gabon. eta bestalde beste gonbidatu berezia dugu, baina Lander, irutu zaidak egoki groki galdetzea, grok bakizu ezen dan, ez da? Grok, inteligentzia artifizial hori, beste isiaren inteligentzia artifizial hori, Bai. eta gure gonbidatuaren inguruan galdetu diot, bale? Eta honela dio, bai, hau, pertsona hau txirrundaria da. Kadete mailan lehiatzen den txirrundari gazte bada. Mm, Arena Kirol elkarteko kidea eta hainbat lasterketa irabazi ditu Euskal Herrian. Adibidez, 2023ko lehenengo kadeteen zidurkil saria eta olakoa saria oinatin. Bere izena maiz agertzen da Euskal Herriko txirrundari proben emaitzetan eta pista naiz errepideko lasterketetan nabarmendu da. Einaut, ez da kadetea da Bezperan. juniorra. Bai da. Einaut Urkaregi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai. Ondo, bastante txukun inteligentzia artifiziala. Baina, bueno, gauza batzuk faiatzia, bai. Ba, edu dira, batez ere, bueno, gaina euskera galdetu diot, enuen probatu orain arte euskeraz, eta, bueno, nahiko bintzatu ulertzen duela dirudi. Bai. Eta ainatu urkari, zizan bere guzti, zurkildarra edo larrauldarra? Rauldarra, Larrauldarra, ez? claro. Bai. Bai. Bueno, erdi larrauldarra, erdi oreretarra. Ez. Rauldarra. No, zu 10 horetakoa dakazu. Bai, baina ni larraulen bizi naiz. Bueno, baina, jode, zure odoletatik di joan odola, zure odoletatik, zure zainetatik di joan odola erdi oreretarra da. Bai. Hortik atorkizu talentua biziketan hiltzekoa, eh? Du diga. Bueno, Eñau, eta ber, ze kontatu, nola hasi dugu denboraldia, ze sensazio dakago, a ber, pixka kontatu. Bueno, egia esan oso ondo hasi deula. Azkenen jonginan lehengo asteen Alicantea, UCI mailako karrera bat korritzea, eta zala hasieran aurreneko egunen 7 kilometro erdiko kontrareloj bat, eta bigarrengo egunen etapa gor bat, 2300 desnivel positibo, eta 130 kilometro, egia esan oso gorra, baina bueno, aurreneko egunen irabaztea lortu genuen, ze azkenen zan proba bat, nun ja etxetik prestatuta genekan, ze aurten kontrarelojak ondo prestatu nahi ditu, eta bueno, izan zen aurreneko ikutu bat ez, ikusteko ondo ginala, eta bigarren karrera, osea, etapan baita oso ondo egin genuen, azkenen, zigarren postu bat lortu genuen, hor bost txirrindularik alde intuen, egia esan, nire nitzala kontuatu egin nun alde intuen, baina bueno, eta egia esan favoritonak zian, eta hoxe lortu zuen aldeitea, eta gero pelotoien, hogei bat iritsiko ginen grupo txiki horietan, esprinta irabaztea lortu nun, eta sigarren postuak oso guztu. Hemen daude izen batzuk zuratzetik gehatutakoak erlojaren kontrakoan, Enrique Marantxon, iaz, okerrez bali manago, irabazi zizula beak Espainiako txapelketan, ez? Bueno, hoi kadetetan, ni gehatu kadetetan bigarren urten, ni gehatu nintzen bigarren rutan, eta beha lehenengo bai. Eta gero, hirugarren Conor Murphy bastante ezaguna da, oza, egu da, ja, bueno, itzeiten ega, claro, oza, esaten dugunan UCI mailako karrera bat zala, esaten ega, zegoela Espainiako jendea, zegoela Australiako jendea, Italiako jendea, Poloniako jendea, Norvegiako jendea, hemen ikusten denez, Ego Afrika, Portugal, eta hala ere irabazi, tu. Bai, esan, igual, azte euro hortan baita onlop zeon junior ranate, igual egia da junior robenak faltaziala, baina guain egia lehengon ikusten egon itzala, eta nola guk bi etapa genezkan, eta hola, azkenen puntu gehiago lortzen dituzu, eta guain
ranking hortan, bigarren nijoa. Así que oso ondo. Baina, eta ranking hori da, iaz Hector Alvarezek irabazizuna, ez? Ranking hori, eta Europa mailakoa, Hori da. edo nazioartekoa da. Ez. Mundu mailakoa, esango nuke, orduan horrazkeren daude karrera batzuk puntuk balio dituna, adibidez guain Les Franceses dago, gero Bernardeu, eta gero Paris-Roubaix, eta holako, eta munduko kopak, eta holako puntuk lortzen jute zizat, eta bueno, hor klasifikatzen, zuaz. Eta gero, adibidez, zuk lehenguan, froga hontan, lehiatu zinan danenakin, zure taldeakin. Hori da. Baina, berez, olako UCI mailako frogata juteko, zuk jumelko zenuke Espainiako selekzioakin, ez? Bueno, bai, azken guri invitazioa lortu genuen danena bezala korritzeko, baina adibidez, ez da derrigorrez selekzioakin korritu behar. Zuk azkenen Paris-Roubaix jute bazea, daude selekzio asko, baina adibidez, Boran junior taldeak talde bezala korritzeu. Baina esan nahi zuana da, zuk zerak azua urten, 2008 urte honetan asmoa, lehiatzeko UCI mailako lasteketa horietan, ze, klaro, kontua da, danenak ez duela aukera, ez duela gaitasunik frogoietan parte hartzeko, ez? Ez dakazu azpiegitura hainbeste dainogoa, ez? Egia esan aurten nahiko talde txukuna dakau, azpiegiturak nahiko dazkau, ekipoa on bat izateko, baina egia baita Euskal Herriko ekipo bat diala, eta gure objektiboa ez dala UCI maila, osea UCI rankingo iraztea, azkenen karrera asko faiatuko itego esan dizun bezala. Eta, bai, osea, jungo naizen gehienak izango ja, alba da Espainiko selekzioakin, baina ez dara ezingo ditut denakin. Adibidez, aste hontan guain dago Les Franceses esan dizutena Katalunian, eta horrela zingo egun. Aizu, eta Espainiako selekzioa deitu zaitu Alicanteko eta gero, o handikan ez duzu behin berririk? Bueno, bai, esan asteburu eta gero egon ginen pixkatizketan. Baina, bueno, hor esan zian egoera zein dan, azkenen ze karrera dauden. Guain baitare heroika leheno itezana aurten suspenditu inda. Bai, ze pena. Eta ez dakit, diru faldatik, organizazio faldatik. Eta, bueno, horre ginen pixkatitzeiten ze karrera zeuden, eta, bueno, planteatu inbardet, zein aldeten jun, horre azkenen baita eskola dago, no, guain, eta, azterketak, eta, klar, dena pixkat nola aldeuna harremandu. Bueno, gero, adibidez, zu etxean, nola bizi dezu hori, eskola eta kirola uztartzarena, nik entzut duanez, nahiko lasai, etxean ez dizute presioan dirik eragiten, ez? Bueno, egia da, nik uste maila hoitan, maila belgak eta horiek, askok igual ez duela eskola ingo, askok negu guztiak kalpen pasatzeu eta bizikletan daude zeatuta, ez, zentratuta. Baina nik guain batxiergo ikasten naiz, eta, bueno, urrengo urten zein goeten, esan ezagit oso ondo, baina ikasten jarraitu nahet, eta, bueno, aurten baita, hoi ateatza helburua, hoi atea, aldan azkarren bukatu, eta, bueno, bizikletan zentratzeko. Zuze horrein, juniorra bigarren urtekoa, iaz izan ziren lehenengo urtekoa, eta, claro, lehenengo urtekoak eta bigarren urtekoak elkarrekin ibiltzen zeate, beraz, zubilizinan, zu bainon urtebete zarragoak ziren askorekin. Bai, hori da. Eta hala ere, irabazi zenituen iruzpalau karrera, ez? Bai, 3 karrera lortu nintu nire esan. Lehen urten, aurreneko karrera irabaztea lortu nun. Gero, hemen... Izan zen, Eibarrekoa, ez? Hori da. Gipuzkoako txapelketa baita, kontrarrelojekoa, esan kontrarrelojo azpikoak, ondo ematen zaizkit, ez dakit zoa, esan. Eta gero baita lortu nun sodupen, temporada bukaeran ja beste garaipen bat, eta oso ondo esan. Esan behar da, zurekin ibiltzen zianak, adibidez, Hector Alvarez, horren dagoela Treken, gero Perikas dagoela UAN, gero Marcos Freire dagoela UAN, gero Iker Gomez dagoela Finisherren, bigarren urteko, iaz bigarren urtean zebiltzanak, Kristo maia zagaten, kiston jende hona zeon. Bai. Ia esan notatzen zen, eta ez hori bakarrik, gero
beste izen batzuk bai, eta beste lehenengo urteko Bai, batzuk. Odei Muñoz, Bai, Aimar Quintana, bueno, hor jende oso zeon. bai, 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 bai. Eta, bueno, hauek batzu daude, bueno, dena daude edo kontinentaletan edo sub-23-en, eta, bueno, Iker Gomezek ja karrera bat irabazi du sub-23-en, 18 urteekin, Hector Alvarez lenguan Jaengo klasikan bana erten ondoan zijoan, osea, ikusten da, ez datela benaldi bat oso Bai, bai, fuerte atorrena, ez? bai, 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 nik azkenen ikusten lehen urten, ba, igual nik ez nuen izan lehen urten aukeraik, ba, Espainiko selekzioakin karreraik izateko, baina, bueno, gero azkenen hemen Vuelta Pamplonan baita etortze zianen, ba, behaiek, pues, ikusten nun, osea, beraiekin ez neola, baina igual ez neola oso urruti, ez, azkenen hor, aurreneko etapan baita esprint bateuk genuen, eta bigarren ide lortu nun Hectoren atzetik, gero beste etapa baten baita nik 3. eta beak 4. nintzun, eta, bueno, ondo, guztua. Beak irabazi zuen ez bali mala, eta zut intzun 6., 7. Bai, 8. uste, 8. 3. etapan, lider joan etapan, ba, pues, behaiek aldein zuen, beste iesaldi bat zijoan aurretik, eta, bueno, azkenen, ba, pixka komplikatu zen, eta hoxe, guk azkenen baden egun, ba, oso zaila izango zela buelta irabaztea, ze, esan dizun bezala, ba, Iker, Hector, eta hauek guztiek, pues, sortzen eta beste nivel bat. Aizu enaut, eta, jo, sensazio bat ditola izketan zurekin, ja txirrindularitza jolasetik ez da asko ja zuentzat, ez? Hombre, a ver, eia netzako, ba, ez dakala batez jolasetik, ze azkenen, pues, kirol bat baino gehiago bizitzeko estiloa dela uste nik, ze azkenen dazkat lagunak nik, ba, futbolen ibiltzeanak, eta hola ibiltzeanak, eta, bueno, igual, aste burutan festateatzea, eta problemi gabe. Baina nik bizikleta ite bali ba, hemen gehatzen naiz, zein dute naiz, eta hola da. Osea, bestela zaintzestanak eta pues, gauza egite ez ditunak, ba, ez da ondo ibiliko, eta jazta. Ja. Gaur egunean alare, baka Lander moztetik igual, enaut, baziok, ez? Ni sentsazio ezik gazteen artean joera gehiago dela kiroleako, ez? Ez dakit, igual da crossfiteko historia hori eta gimnasioko historia hori, baina, ez? Zena horrek igual laguntzeo baita kirolian gehiago zentratzea eta esango deu juerga leheno zana azte burutako festa hori alde batea ustea. Edo, ez, sentsazio hori bitza badukat gaur egunen, zerbait aldau dela gaztiak jo zaintzeko joera hori orokorren daukazuela o daukatela, esango da, ez dakit. Bai, a ver, egia, guaino bai leheno bezala denetik egon gala, eta... Leheno nik izateak ello zala, juergana, Lander ez da izan, baina nik uste leheno gimnasio oso gutxi. Ez Lander, oze? Hombre, ni enauten adinakin bizi dut nintzen nintzen. Eta, bueno, igual enaute eta hauek dakaten disiplinakin ez. Bueno, lehen esan dezu, ez? Lehenko eguneko etapa 130 kilometro. Zuek zenbat kilometroko entrenamendu egite dituzute? Nik, hori ez da, baina nik gaina, bueno, kalkulatuta eskolatik 3 nateatzen naizela, eta 6 iluna daula, ba, guain pixkat luzatzen nahi dagoena, baina leheno negu parten, ba, beti ibili behar izaten nun, ba, gau ez, modu txarren, baina astean zehar, ba, 2-3 ordu baino entrenamentu luzeok ezin dituzu sartu, ez. Asko hori da para, ni batzen dut, ni juniorra nintzenean da hori, entuen entrenamenduak 60 kilometrokoak, baina, claro, ikuste lasterketak ere gurean moza guaziala, porque zuen lasterketak astakeri bat, 2300 metroko desnibela, 130 kilometro, horretarako entrenatu ere zu 23 batek betela. Bai, a ber, ia lehenguan ba, konparetzen hasita, Zumaian zu 23ak ezakit 110 kilometro zertzezkaten. Eta azkenen, ez dakit, behaiek gutxi dituen, guk asko, baina egia esan 130 kilometro hau barbaridade bat zen. No, barbaridade bat, azkenen, ba, guain pasatzen nahi dana, juniorrakin o txerrendularitzakin. Pues dena lehenago nahi dela, eta pues, ez dakit, kilometro gehiago, eta dena azeleratu bezala dijoara. Aizu enaut, eta ez dakit esatia dagoen, ibilizea horrein dela gutxi ere estaz bat egiten, ez? Nazioarteko talde batekin, esan daiteko, ez? Bai. Bai, bernitan Action taldeakin, hori da. Axel Merckxen, Eddie Merckx handiaren semearen taldearekin, ez? Bai, hori da. Eta, bueno, gonbidatu ziaten behaiekin, training camp esate zaio noitako bat
egotea. Eta bueno, ba, behaiekin egin itzan, eta egia esan ba oso guztua. Oso jatorrak, nik uste talde serioa dela ez, egitura eta dena ikustea talde hon badala. Eta hoxe, ba, egia esan, ez daukat ezer behaiekin, baina oso guztua nintzen behaiekin horrazte dute. Mm. Eta eta orain zure agenda edo zure kirolari agenda bazin da, orain zaude, ja urte hauzi izango da zure azkeneko eskaparatea eta ja ikusteko hurrengo urtean zer egin, ze kontinentaleta jun, edo ezin da, buruan daukazuna zer da? Bueno, esan, azte buru hau eta gero, ja nola guzi izan, eta bueno, irabaztea lortu genuen taola. Eta bueno, lehen urten baita igual ez genuen temporada txarra inez, azkenen gero hor pista maita mundialea eta hola emaitza honak eta lortu genitu mundialean eta hola. Eta bueno, ba, guain igual karrera hau eta gero, ba, ekipo batzukin eta hola hitz egiten egon naizela, eta hauxe, pues, azkenen negoziatu beharkoa hor, ba, zein dan gutzako aukera hobena, o zein ikuste duen aukera hobena, ba, azkenen futuroako bezala ez, eta bueno, ba, baloratu beharkoa eta ikusi beharkoa. Eta orain, nik esango nizu zuri, zein da zure ametsa, nola imaginatuko zenuke zuretzako plan perfektua hurrengo urtari begira? Hau da, nik nahi deten lekua, nahi deten konpainia, nahi deten arropa, zein izango izateke zuretzako idealena? A ver, hurrengo urteako esate baiazu, ba, igual zait, osea, urte bat esate baiazu, ba, nik nahi deten azkenen da, ba, igual urte, osea, 3-4 urteko gauza bat ez, azkenen nik uste, ba, bain kontinental batea jute naiz ez, debo talde hoitako batea, urte batekin ez nijoa lainoa, ze ikustet hor nivel asko da hola, ikeragarri, eta juniorretatik etorrita, ba, nahi, osea, ez niela usaiture ingo. Eta orduan, ba, urte batekin ez nijoa inoa. Osea, ez nuke demostratzeko aukera ikeukiko, ze beste batean dela. Ben urrengo urte zeneko zenuke UAE trek ezagik zer batea, edo nahiako zenuke kaja rural, edo finisher bat, asko ze gertuagokoa, pues zu finisherrekin era harreman handia dakazu. Zer nahiago zenuke? A ber, ba, esan dizutena, jartze baizkit kaja rural batiek, ez dakit, 3 urte, o jartze baizkit zuk esan zumezela UAE batek urte bete, pues urte betekin ez nijoa inoa. Ulertzezu. Ba, ez du jarrik urte bete trekekoak, tu. Bueno, asko alo. Bai, osea, berez ez dala urte bete jartzen, baina bai, nik, osea, nahi etena da pixkat, ba, seguru hor urte batzuk, ba, lana ondo iteko eta ikusteko, ber. Bueno, zintzu dira urten, azkeneko galdera egoi? Niko bat gehituko jat, eman landa. Zintzu dira urten, hola, zure lehiakide handienak, Euskal Herri mailan, Bota izen Euskal Herri mailan. Bota izen batzuk, zintzu izango dira hor zure gurpiletik gertu ongo dienak. Azteko, taldetik hasita, Ekainimaz. Ekainimaz, fijo? Fijo. Lenguan oso debilizan Alicanten, ojo, Bai, eta etzun inungo sortek egiz. Zulato ekizun, Zulato ekizun, bai. Bizikletakin eta hola arazo batzuk izan zituen, da bere bizikletakin etzan atea karreran, eta bueno, baina alare oso ondo ibiltza. Hemen ningenun lehengon entrenatzen test bat handazarraten, eta nik esatet, ni ez nintzala bakarrik iritsi gora, 3 iritsi ginela gora, eta ni ez nintzala izan lehenengoa gora iritsi zena. Así que... Bazeziaten, 3 taldekideak? 3 taldekide iritsi ginela, Luka Martínez baita. Luka Martínez gaina lehenengo urtekoa da, Alberto Martínezen zemea. Hoi da. Onda dabil, Bai, oso ondo. Bai. Eta bueno, gero ja, kanpotik ikustita, nola ez? Linkotik, Ibai Bilate, Colmenero, nolako jendea. Eta bueno, gero zuek horretxekoak baita, guain lesionatuta dago, baina Joan Cardona, eta holako jendea. Dabil tendinitis batekin ezin gainetik gendu. Bai. Baina bai, nik hemengo
hemengo jendeare bai, askotan jendeak kanpoa biratzeu ikuste bera auto beste baino. Hemengo jendea baita ibiltzea, Mm. Bai, bai. Bueno. Bota egoitz. Ba, ni lotuta aurrea beirako horrekin inaut, eta nola guain ez, jendeara zaiongoa petxatzea tropelako ez, Paris-Nizako kinla horren inguruan, nik aldeko nikek, egunen baten, espero dago gauzer lagun, ba ez, goi mailako lasterketan ibiltzea, Hmm. País nizan dizkiago hautagai nagusien multzoa, hautagaina igotzailena azkarrak, beste azkarrak, izterek eta espezialistak, eta beste multzoa. Inautek nun nahiko luke bere burua ikusi tropelako ginelan. Ze multzotan, nahiko luke ikusi. Ongorizak, ostra, ja multzo ontan, hau. O aspirazio, ez dakit. Eo pikasutan, o nahiko nuke honeatik hemen egon, baina guztako litzake hemen egon, o ez dakit. Egia esan nik uste hoi dena denborak erabakikola. Azkenen aurreneko urtetan, ba, jute bazea Hostia. ekipulaziozi. Eta Jurintzea momentu batean kriston gainaute. pila ibiltzez bazea, nik uste... Bai, Momentu batean a ber. jurintzea. Bai, ina, errepikatzea Ondo, limak ondo. erantzuna mesez, moztu indekela momentu baten. Bale, a ber. Nik uste dela hoi denborak erabakikola. Ze Mhm. azkenen zu jute zeanen ekipo batea aurreneko 3 urte, aurreneko 4 urte. Ba, ez baldin bazea super estrella bat, ba, lan aitea tokatuko zaizula. Eta, bueno, gero ba, jumarko zure tokia bilatzen pelotoien ez, azkenen ba, igual, lehenengo urtetan imarko zu, ba, aurreneko 200 kilometrotan, ba, pelotoi aurrenean tiratzen, o puerto baten hasieran, ba, aproximazioain, liderrai, eta holako gauzak. Baina nik nire burua, bai, esan Paris-Niza bateako igual bai ikusten naiz, baina nik uste, ba, nire gorputza ikusita ba, nahiko handia naizela, pisutxua, kontrarelojetan ondo ibiltzeko aukera edukiko nukela, eta gero ba, klasika tipotan baita. Eta, bueno, Paris-Niza bat, egia da, ba, Jonas Vingegaard baten naizela, ze hoik eskaladore purok dira. Baina igual nik nire burua bai ikuste Iban Romeo bat bezala ez, referentzio bat diteko, ze azkenen da pertsona bat asko gustatzen zaitena, ze ikusita ba, bere gorputza eta kontraelojetan da ondo ibiltzea baina, ba, igual referentzio jalko nuke. Ba, nik esango nuke, nik gehiago ikusten zaitut, nola esango nizuke, Mateo Sobrero, Andrea Bagioli, Niz, bakizu, hola, azkarra dianak, Bokelen, zeikoa, pixkate estiloietakoa. Ze, azkenan zuk irabazituzun karrerak, kaetetan pila irabazi zenitun, gehienak sprintan irabazi zenitun. Bai, a ber, ia kaetetan ez dala inor sprinterra o eskaladorea, ze azkenen hor. Ba, lehenguan ere Alicanten, iritsi ziaten 20, eta irabazin zenuen sprintean. Ja, klaro, hogei, baina 2300 gero iritsi ginen, Horregatik esatik zut, Bokelen eta kezekoak eta ez dira, no de magta, dira, oso azkarra dira, baina dira rematatzaileak ondo igotzen dianak. Bai, nik esan bukaera oso magatu, azkenen nik uste baukazula o ez daukazula, azkenen alda entrenatu baita, baina zuk espriniona balin baukazu, ba, hoi txikitatik o ez dakit jaiotzetik daukazun gozoa. Bai. Osa, que hola, bueno, ba, nire zeiruko nuke izketa, baina, bueno, goitz, zuzan mea jefia, osa, que, aztegakin hilagin. Beste aukera bat emango zio, inauti aurre hori ez, demoraldian bikain jongo zaionez, ba, berriro otortzeko esango zio, ez? Guztia, esan nahiat, betaz hitz egiteko. Bai, aukera nahi izan laike, bai. Aizu inaudi eta gero lehen itzin dugu ba, gazteak eta beste eta zer eta aukera eta parrandainen. Zu urtero tropelak eta egiten duen bazkairi hortan, bertxotan ibiltzeko atzea. Bueno, bertxotan, no, tontak eritan, bai. Azkenen hor dena juntatzea esan. Dena gogitzea gogoa festako, ze azkenen temporada guztien egotegia zaintzen, eta, bueno, gusto ibiltzea. Bueno, hostias. Ah, vale. Zin ez egoiz, kompartitu? Bai. Ah, vale. Bai, Venga, zigaitezen horren, zasiko ekin hilagin, oze? bai, bueno, hemen aipatu nahi genean, bueno, hemen ez elkarbanatzen ez da, lehenik eta behin.
aurtengo Paris-Nizaren horri aldean, nola dan, aurtengo ibilbidea nola izango dan, eh, bueno, lehenko bi etapa arrunt xamara izango direnak, esprina izango direnak, ikusten duzuen moduan, gero taldeka erlojupekoa da hola, lehen aipatzen genuen ez da lander, ez dela bakarkako, baizik da taldekoa, aste artean izango Hori, dena, baina hori importantea da, eh? Importantea. bakarra daulako eta taldekakoa dala. Alegia, Bai, irabazi behar duenak, irabazi nahi, ia 30 kilometroko, ikusten zuen bezala, 30 kilometroko erlojupekoa. bai. Gero gora beratxu izango den bi etapa, laugarrena eta bosgarrena, berriro ere sprinterentzako azken aukera izango nuke, seguraski, eta gero eta goeneko, hori mendiko, auronen amaituko den etapa garrantzitsu, eta bueno, nizako betiko erdi klasiko itxura daukan, etapa hori. Mintzat, jakin dezagun, ibilbidea nola dan. Eta tropelara joaten magara, nioen moduan, hemen ikusten ditugu multzoak, hautagai nagusien multzoa, hautagaiak giltzaile azkarrak, beste azkarrak izterek eta bestea multzoa, hemen ari naiz tropelaren kontutxo batekin egiten, eta bueno, ikusten duzuen bezala, webgune aplikazio berrituarekin, gaur ere ostiala arazotxo bat izan dira goizean, dirudinez jende asko batera sartu da eta nolabaiteko arazo sortu dira. Eta, bueno, eguneratzenen faltan, informazioa oraindik ere tantaka jasotzen ari gara, eta dakizuen moduan, bihar larun batez izango da azken zerrenda ofiziala igandean ekin aurretik, hauei ditugu, grisez jarrita. Eta lehen multzoan 3 aukeratu ditugu, Almeida, Buitrago, Jorgensen, Eskelmose eta Vingegaarren artean. Einauti utzi berdi dugu lander lehen aukerak eta egiten, edo euri utzi berdi dugu. Einautazia hila. Bale, nire aukerak eta hemen, dudaik gabeko izan dira Almeida eta Vinegar, azkenen ikusi dugu ondo ibili gala beste karreretan, eta azkenen puntako txirrendularik edo eskala horrek dira, irabazteko bezala. Eta gero, ia esan dudak eukintut hemen, ez nekin, Eskilmose, ez da itzulian eta hola baita igual ez da ikusi guen dik irabazten ez. Eta, nik aukeratu dut Jorgensen, nik uste kalidade handiko tipo da dala. Egia da pentsatutela igual Vinegarrentzako lanen egongo zala, baina, nik uste turren baita biakor nahiko konpaginatzen bezala bakitela, eta, niko aukeratu. Bueno, iazko gara ja, Lander, Jorgensen. Bai, nik ikusten dutena da, enotekin da nago, Almeidakin da Vingegaarrekin, eta gero ikusten dutena da, azkeneko erlojaren kontrakoa, taldekakoa, okerrez pali banago, irabazi du Trekek. Eta, Lidele izan nahi dek. Bai, Lidl Trekek. Eta Eskelmose lenguan, Frantziako drome klasikoan oso ondo ikusi nun. Orduan, nahi iruditzen zait, Eskelmose dauzkala aukera asko maiot horia jantzeko. Eta gazteenarena. Hori da. Orduan, puntu aldetik Eskelmose izan daiteke Jorgensen, baina interesgarriago. Gero egia da, Buitrago ere denboraldia oso ondo hasi duela, eta Almeidari, nik esango nuke faltazarela puntutxo bat hauen mailan egoteko. Orduan, beste aukera izan daiteke Vingegaard, Eskelmose, Jorgensen. Baina bi talde berdineko Jorgensen da Vingegaard hain garbi ikustezue? Ez, beste aukera izan daiteke da, Nin bat Jorgensen oso ondo ikusten dut, lehenguan oso ondo ikusi nun, eta iruditzen zait ez dula, da tipoa ez dula faiatzen. Eta ez tala izango, lanean egoteagatik geratzen gatuko denik, eta lako zer. Osa, nik ikusten dut bastante garantia. Baina, gero duda, Buitrago ere izan daiteke aukera bat. Nik uste Bahreinek galduko dula erlojaren kontrakoan, denbora esente. Bai. Eta, arrisko hori izan daiteke, baina, Buitrago oso fuerte dago, eta gaina oso azkarra da. Daude, 3 amaiera, maldan gora, eta Buitrago hautagai serioa da, etaparen bat irazteko. Hortxe duziko, nuke. Bai. Hor, jakin, nik uste bizma irazte egoala, eta esan kanpenar eta fini bezalako erlojukaren kontrako
txindura izango ditula taldean, printzipioz. Vale, nik uste hori taldeko erlojupeko horren hortan burua jarrita nahiko serio, ez? Pentsatu. Gero badauzkate aukera asko ere emiritzekoek, ez? Da batek izton taldea. Irabazteko erlojuaren kontrakoa, Magnuti Mhm. dago. Eta gero, esango nuke, Ineosek ere dauzkala aukera handiak, Bai, irabazteko bai, bai. erlojuaren kontrakoa. Osea, ez duke esango bai ala bai Ez, treketik. baina multzo hontan dauden taldea ikusita, alegia, Bisma, Bahrein, UAE eta Lidl, ez? Bai, bai. Ba, gaur egun bultzan, izango litzake printzipioz Aresman, ez, talde burua Ineosekoa, Bardet Xar hemen dago bueltaka, Feliz Gal, Lipowitz, eta Blasovrekin batera Red Bulleko bi talde buru izan daitezkenak, aipatu dugu Magnulti, UAEko espezialista eta, bueno, horri lidatekena baita sakepen nagusian lehian, talde zatatu da Lenny Martinez, O'Connor baita hemen dugu, talde zatatu dago ere, eta gero Soudalen, Schachman, berpiztua, Lander, ondo iduritzen dut mazaik hori jartzea ez, berpiztua, eta Van Wilder. Bai. Egoiz, badakau segundua moztea, eske, aizezki korreo senti ditzen, segundutxo bat. Bai, jazta. Gerengoek, Bai, gelditu dut. apainengoek, eske, jo, aizezki dikata, eske, bost aliz ditu diate. Ez dakit nere aita hilda, no? Hauen, dios. Erosi nun, eske, erosi nun lenguan, zera bat, Wallapopen kambio bat, igual horretik da. Hombre, sí, seguramente, ez. Bai, Shimanoren, zera bat. Bueno, barkatu. Ez da problemeka, jarraitzea. Bai, bueno, bai, bigarren taldea izin esaten ez, egoitz? Bai, hori dek. Bai. Schachman eta Van Wilder, Soudaleko txirrindulariak. Ba, hasi zuen haut. Bueno, a ver, nik hemen piskat hau dira favoritok ez, baina beste maila bateko. Hartu ditut Ben O'Connor, ez? Egia esan, txirrindulari oso on bat iruditzen zait. Gero... Talde aldaketa, inaut, ez dakit, badakik entropela metia talde aldaketak eta gauk historiakin, ez, Lander? Ez dakigu. Bueno, oso hasi da denboraldia, lenguan, ez dakit Australian izan, nik oso ikusi nun. Nik konfiantza dakatea bai. Bai, gero hartu dut McNulty, baita ikusta hori kontraerlojen aldula oso nahi. Eta gero Kristo mailako txirrindularia alako. Eta Lenny Martinez, azkenen hor olako tipo bat ez, gorak eta UAN bai nunbait etapa bat irabazte dauka ez. O ez da nun. Eta bueno, ondo iritzu dit. Hemen ikusten dugu dagoela abatekin Feliz Gal, nik duda handia dauzkat Feliz Galekin, nahiz da Decathlon ondoa bilen. Eta gero, duda handia dauzkat Florian Lipowitzekin, iazko sorpresa izan zen, Red Bullen dabil, eta agian oso lasterketa egingo du, baina indikan aurten ez da, hasi, karrenatxo bat egin du, baina ez du askora gutxi. Nik ez dakate Soudaleko biekin esperantzan dirik, ez Schachmanekin, ez Van Wilderrekin, eta Sofek ere ez di konfiantzan dirik egiten. Nik talde honetan hartuko nituzke enautek hartu dituen biak, O'Connor eta McNulty, eta agian Arensman ze. Iruditzen zait, Ineosek daramala taldekako erlojuaren kontrakoerako oso talde ona, eta hor aurresa marrian ibiliko diala orduan, eta gero Arensman ez ditiritzen ere fallatuko dunik. Ez da hori itzen mintzat, aurreko kultan bat emezela. Bai, nik uste ez duela fallatuko orduan, duda handia dauzkat, eta ez zait iruditzen ere diferentzia handiak egongo dira, ez Brandon McNulty ere maldangola beti fallatzen dugunen badian. Bueno, astereteko lasterketa, Lander, baita, ez? Bai, bueno, ez zait iruditzen inork hemen karrera baziko gunik, orduan, bueno. Nik erlojuaren kontrakoa... O'Connor, akaso? Iesaldi batekin, no? Irabazti ez duzte. Bueno, bingegar dago, nik uste lasterketa bingegar iraziko gula. Sorpresa handirik ez talien bada. Eta ez talien bada bingegar, eskermose jo. Nik uste ondo dagoela egin da hemen bi taldeen zatik eta orduan. Bueno, nik Arensman, McNulty eta O'Connor batuko nituzke. Ados, igotzaileak, beste hiru. Barre Margil, Castrillo, bueno, hemen Movistarreko batzu baude, Castrillo, Romeo, Rubio,
Vale? Go txapozen Astanarekin, Astana, badu landerak zeroa Astana inguruan esateko, Kras, Jaik, Bareineko beste txirrindulari ez, Buitrago, Martinez eta Jaik epetu ditugu, Jerome Martan, Pare Pentre, Sivakov, UEkoa eta Sueni, Education Firstekoa. Suini. Suini, hobeto esan da. Bai. Ja, bueno. Bai, auxiliara da, esan da, bai. Ez que ez da, bat entzun nion Sueni, hola zerbait, hola izango da kaso. Nei Romeo eta Castillo guztien dezkit, eta oso ondo dabiltza aurten, oso ondo dabiltza biak. Baina bi Movistar bai, eta multu hontan, bai. Bueno, Ayudia, Movistarek oso talde hona darama Errojanen kontrakorako, Bai. Bai, oso talde hona darama. Ni konfiantza dakat. Harrigarria dago esan alizatea, baina negia esan, jode, Moro, Malio Moro, Milesi, Will Barta, García Cortina, nire ditzen zit, Errojanen kontrako nahi dutela, orduan. Bueno, geho bi baza dauzkate, ondo moldatzen dira, elkar lagunduko dute, fijo, iruditzen zait batako besteak edo biek, lasteketa politengo dutela. Bai, ikusta hor, UAEko turren biak 6 eta 7 olako zeu zerkatu ziala, kontrarreloja, bai Romeo eta Castrello, eta gero bai azkeneko etapan, ez dakit hor, biak, Pogačarrek irazion etapa hortan, biak batea lagundu ziala, eta biak batea iritsi ziala, oso ondo. Bai, gero egia da, Sivakov izan dela galtzaile historiko bat, bueno, Sivakov beti izan da promesa bat, 22 urtekin debutatu zuen, izango zen, da Basteto horren, eta kriston talentoa zeukan da, ez da inoiz ibili aurten arte, aurten ja Andaluziako itzuli erabazi du, hautsi du pixka bat, bueno, ez da dena iziko garaipena, baina, bueno, nik uste pixkat maldizio hori hautsi dula, eta izan daitekela kandidato bat, irabaztea, orduan, claro, bi hoiekin batea, ez, Castilloekin da Romeoekin batea, bueno, nik aipatuko nituzke, Sivakov alde batetik eta gero bestalde batetik, zulen ondo esan ezun bezala egoitz, aurtengo modako taldea, dudari gabe, Astana, izan dela, historikoki, World Tour talde, on bat, karrera asko irabaztekoa, beti eukizekoa jende horrean, da azkeneko 4 urtetan zebilela arrastaka nik ez dakit zergatik, eta nire ustez, ez zakala talde txarra, eta, bueno, talde adibidez, orain oso modan dagoen Eskaroni, urteak dara matza oso postunak egiten, beti hor, Batistela ere aurten joan zaiela Rebulea, oso ondo zebilen, baina falta zitzaien rematea, eta, bueno, aurten hasi da karrera iratzen, Xampuzen da fitxaketa berria aurtengoa, eta oso ondo dabil, orduan, nik duta ingo nuke, Iban Romeo eta Castillo igual bai, eta gero Xampuzen, Sivakov, bi horien artean ingo nuke duan. Inertu utziko zeu aukeratzen? Bai. Nik Castillo eta Romeo, gero baita Romeoa idolotakoa dalako. Hori argi heldu zego, Inot, argi heldu zego. Eta gero Sivakov. Bai, Sivakov, Bai. Bargiles? Ez. Bueno, sprinterrak, azkarrak. Nik ez da egin, hemen jendea azkarra aukera dikera bitzute baina, txekat. Matthews Merlier Pedersen. Paiz Niza. Zatez be? Nik Merlier o Pedersen, baina egia esan. Ni pedagogalako Pedersen, zango nun? Ontxe? Baita, Lander, zatek? Matthews, Jaiko Davila urten oso galtzaile, tío. Dabiltza oso galtzaile. Orduan nik... Jaiko ez, hain hau Pedersen ala Merlier. Bale. Hain izan esplikatzen. Bale. Deskartatzeten Matthews. Eta Merlier, ni Merlier, demoraldia zirantan ikusiet beldurgarri. Aspaldi ez bezala ikusiet, Davilera misil bat bezala. Orduan, ni Pedersen asko gustatzen zait, baina negia zen esprina nahiko normala dira. Nik uste Pedersen dala ona sprint izkan milatxuetan, ez? Pixkan baldan gora dianean, adokinak, olako ez, ola autopistan oso llanuan dian sprint azkarroietan, ez? Eta olako sprint garbietan, joan zen Merlier rogen dagoela pixka geldi ezin. Eta gero hemen problema da, jende gehienak hartu dela Merlier, eta arriskatzen malin batzea,
Kiston zuloa posible ditu egin. Hemen problema hori da. Batzutan polita dela arriskatzen, beste batzutan arriskatzen dela bizkatxorak idea, pues, jo, mundu guztiak hartu duen Merlier, bera da favorito, arduan, nire favorito que jugo naiz, porque aztentzea esaten, bueno, venga, jugo naiz ni B bat daukanakin, eta pronostikoek asmatzen bali badute, Kiston zuloa egiten dizute. Hori da problema. Bai. Claro. Baina gogoratu, Lander, entzulei eta ikuslei gogoratu, lehen UAeko lasterketa sartu nola urtean, baina nola arazoa izan genituen erakien nola ez puntua gara izatea urteko zerkapenean, eta hau dela lehen itzulia esango du, itzuli txikia, ez? Puntua emango dituena, biharko ez gain, beraz, ez lehenko itzuli txikian ez hain ondo biltzea eta puntuak iesten ustea, ez dakit, ez? Gau berresuatu behar. Bueno, beste azkarrak, Andresen, Aniolkowski, Dainese, Tudorre, Demer, ez dakitela baita ez, nire ustez, Jakobsen, ez tego oso guztoko ez, Lander, Christoph, Meyerhofer eta Single. Single hau talde zaldatuta, Bisman aurten, fitxaketa horietako bat ez, gehiago klasikotara begira. Bai, niretzako Axel Single ez da sprinterra, orduan ez dakit aukera asko ukiko duen. Niretzako oso nada, tipa oso nada. Gero problema dago, eta da, niretzako aurten Bisman da dira. Orduan, Vinegar eta Jacobs eta Jorgenson. Eta Jorgenson ibiliko dira oso nadialako, baina talde bat forman dagoenean hain onak ez dianak ikusten duten elemento hori, puntu hori ez. Adibidez, orain UAE denak dabiltzala, Sivakov eta Christensenek eta Almeidak eta Del Torok eta Morraok eta denetakaten puntu hori, Bismakoekin ez da gertatzen ari. Osea, oso favoritoa diana bai ondo ibiliko dira, baina bigarren mailakoa dianak, adibidez, Uide Brooks, ez? Uide Brooks ere, iaz ezan ibili, aurten ez dabil, esan dezagun, bigarren espata dianak, aurten ez dabiltza. Orduan, Bana artearen nahiko flojo, ez? Aurten. Nik uste gehiago espero zala. Bai, bana flojo dabil. Baten batek Telegrameko Tropela Faktorean, bana retirate, jarrizian. Ez, Lander? Bai, a ver, netzako Bismarck problema daka. Osa, orain dela urteko buelta eta gero ez dute buru altxa. Ni problema zinen ez dakit, hori inork ezin du jakin, baina problema dakate eta jendea ez dakate forman. Eta banar bezalako tipo bat ikustea lehenguan Adrian nola eta zitzaien gurpilea eta nola zitzaien herri eta egiten da, niretzako oso seinale txarra dira. Oso seinale txarra dira eta bueno, urtero txirendola izazten, denboraldi guztietan gertatzen da gauza, bera, paradigma aldatu egiten da pixka bat. Eta nik uste iazko paradigmari pixka bat eutxingo diogula, osea, aurtengo taldea dela UAE dudari gabe, Ineos pixkatu beto dabil, Astana asko zeo beto dabil, Lidl Trek oso ongi dabil, orduan, Lidl Trekeko figurak oso ondo ibiliko dira, Bagioli netzako oso ondo ibiliko da, demoraldi guztian, Pedersen hauek ondo ibiliko dira, Eskelmos ere bai, baina Bismarckoekin ikatzak konfiantzarik. Eta Single, orain arte oso ondo ibilida, orain arte Kofi izen zedilen, pentsa, talde txiki batean. Baina iruditzen zait, Kofi izen bezala aurten igual ez dela ibiliko. Orduan, niretzako ez da talde arriskutsua, ez dago inor talde untan puntu asko ingo ditu ni, baina, bueno, ni nahi dago nuke hartu Dainese, Aniolkowski eta Andersen, sprinterra dianak, bai alabai sprintan sartuko dianak, ibiliko dianak orto pamarrean fijo, eta kitxo eta ez arriskatu. Bai. Ez da izenik esan, osea, esan dezuetana, eta ez da izenik esan. Nik Andersen, Aniolkowski eta Dainese. Andrese, Aniolkowski eta Dainese, lehenengo irura. Bai. Jakobsen ondoatu indezue orduan, zuloa. Bai, ni Jakobsen ere iruditzen zait, azkenik urtetan ez da bilela, eta gaina beria dela psikologikoa, eta sprinter baten kasuan psikologikoa Christoph ez da? Osea, uno isa da bile bezala ikusita? Bueno, Baina, zerbait zailo gillo kontra Landerrei, zerbait, nubaita. Ea, Christoph ja bastante zartuta daula. Lehengon etapa tiraztea lortu zula, ia dela. Bai. Baina, olako ollarre... Magnus Cortez hartuta zio, baina hortze bilegi, txegiat. Bai.
Baina, bueno, nik Gero, bai, aurreago ikuste ditut Andresen, Dainese, eta bueno, holako jendia. mm. Gero, a ber, Tudorreko ez zite duten, porque nian ez ikusten hemen, bagetela Mayrhofer, sprinter hona dela, bagate Dainese, eta olako taldeetan askotan hauten da olako, bueno, ez zu, bueno, ez ni, eta azkenan ez bat ez bestea, eta bat abertzea eta ez da margarren. Askotan gertatzen da, eske, dengoan Bai. Euskal Telekoak ere itxi zehan bi, Juaristita beste bat, eta joez, bata bestearen zako lan beharrean ibiltzen dira, tropel txiki batean, hor Galizian, tropel txiki batean, bat alde bat eta ez bestetik, eta jo, azkenean bat amalo garen, eta ez mazazte garen, nik ez da ez eta duten hori, bueno. Jarri beharrean bat esan, bueno, venga, gaur zuregatik, eta bata bestearen alde lanean, bai biltzen dira, hola. Ba, bueno, batak 3 puntu egin, eta besteak 4 puntu egiteko. Ba. Bueno, Azken aurreko multzoa, izterek eta espezialistak. Azkan, irakurko izkiat, ez da zenbait pantalla ikusi. Ala Filipen, ez, lehenengo, esango ja, gurekin niretan mintzatu hortaldian, estreneko esango ana. Armirail, Asgreen, Bisiger, Campenaerts, Cabaña, Kung, Lampard, Plap, Poules, Sheffield, Sobrero, Tarling, Trentin, eta Turgis. Lau. Gaina, godazu? hemen ja, esan ba, aldizu eozen irabazi ez, etapa bat, pues igual, zakit, pues fuga baten, olako zer, gorakadanen ez, eta sprint baten ez da, baina, bueno, pues puntu gintzazke, ba, ia, zeinak ez. Nik jarritut hemen, Biseger, Campenaers, Kung eta Plap. Lander. Nik hartu ditut, Plap, Sheffield, Sobrero eta Tarling. Zergatik? Zer helburu hori da, zer helburu Ba, iruditzen zait, iruditzen zait, errojaren kontrakoan oso ondo ibiliko dira bitalde horiek, jaiko ere bai, kontuz, netzako jaiko oso ondo ibiliko da errojaren kontrakoan, eta bai Luke Plap eta bai Magnus Sheffield diala orokorrak zelkatzeko bi txirrendulari. Bai bat eta bai bestea orain dikan ez dia ibili, bueno, Luke Plap nik uste dia ibili dela, baina, bueno, taldearen helburua bentsa dela saiatzea, astebeteko lasterketetan hauek jartzea zailkapena orokorrean aldeko borrokan. Hola, bueno, ni konfiantza pixkat ingo diet, eta gaina iruditzen zait bilakera neko azkarra diala, maldan gora ez diala gaizki konpontzen, mendatea badago beneta kristona ere, dago mendatea, eta iruditzen zait behintzat etapa pare batean mendian gora ondo modatuko diala. Orduan, eta Sobrero, bueno, Sobrero asko gustatzen zait, jaikon zebilenetik, iruditzen zait ondo ibiltzen dela, oso azkarra dela, ez ditu urte oso onak euki, baina, bueno, orain Red Bullen dabil, iruditzen zait Red Bull ez daiela gaizki, eta bueno, sensazioak ibili egiten gira. Eta iruditzen zait eskapadak eta lakoak ez dela gauzan dirik egongo Paris Nizan. Astebeteko lasterketetan, eskapadak eta la aukera gutxi izaten dira. Horrelare, sekundu hartuko duna ez, akaso igual pentsauta, nahazten bagara ez daula taldekako rojo baizik eta bakarkako, akaso puntu gehiago, baina taldekako izan da, puntu asko ez dira izango mututan ez, Lander? Elojaren kontrako etapan ez, baina zaikapen orokorreako. Eta, bai, zenbat puntua, amalau garren. Nei iruditzen zait Magnus Sheffieldek egin dezakela amarren egon artean. Tarling ere ikusi genuen, ez? Guaen hor azkenean, ez da idez, laparren. Tarling maldan gora ez da bilze, oso handia da, baina Sheffield, nik uste Sheffieldek neurtzen dela bat 79. Eta pixatzitula 50 kilo, zerbait. Magnus Sheffieldek Ineosen eukiko duen funtzioa orain da, aurrerantzean izango da, aldela zakapen orokorra borrokatzea. Orduan, bueno, ez dakit, oraindik ez duin, baina nik konfiantza dakat, hau izan daitekela beretzako aukera bat, ez? Gero jende asko dago, dago Aresman, bueno, badago jende gehiago, baina, bueno, iruditzen zait izan daitekela beretzako aukera bat. Eta, bueno, nik uste Ineosek buruan daukana, bala hori, zakapen orokorrean, eta, bueno, bai zalantza auki dezakegu Tarlingekin, ez? Tarling etapa igual Ineosek ez du irabaziko, baina igual bai, eta igual Tarlingek atzun bai otoria, ez que hoi da kontua. Eta Tarlingek ere denbora galduta mendean gora ez iruditzen ere
desentenituko denik, ez? Osea, ez da, iruditzen zait horre zaitu gara uste pixkat. Ordu da, auki dezakegu, pixkat ala Filip egin, ala Filip, nik ez dut ikusten sakapen orokorrako borrokan. Ez, etapa ematen akaso, ez, zerbait. Eta hor, lehen rekorria behiratzen da hori. Azken etapa baita, ez nahiko da, ez? Bai, dago etapa bat dala, hor, hori da, azkeneko etapa eta azken aurrekoa. Bueno, hor da bi etapa. Bueno, hemen suposatzea azken aurrekoa Lander, sakapen nagusiko jendia izango dela, ez? Azken aurrenekoa, esate dizut, 14koa. Dagoela horren mendatetxo bat, igual, bueno, sprint eritxik, ez dakit, hor. Bai, azkeneko etapan dagoela lehenengo mailako mendate bat, 3,6 kilometrokoa, 3,6 kilometroko hortan, hor binegarreketan baten balin badute, uste dela Filipek eta ez dutela gutxiko, orduan. Ez dakit, ala Filipe ez da diteke, gaina Tudor osongi dabil, eta ala Filipek ere iaz pixkat hartu zuen pedal kolpea. Bai, motivazion baitan, ez? Asko nik uste, ez? Burua nola daukan, ez? Bai. Ala Filipe izan daiteke aukera bat, Izan daiteke apostu bat ala Filip, Plap, Sheffield, Sobrero. Bueno, izan daiteke. Gero Paules lehenguan ere oso dibilizan, Eta iaz ere urte oso hien aukizun, Paules egitzun ez zerrein. Baina, bueno, Paules netzago zilista oso handia da, eta lehenguan hori Ayusok irazizun klasikoan oso dibilizan, eta ni uste pedal kolpe honak indatorrela, orduan, bueno, izan daiteke ere, Eta, bueno, Kung eta dena nik izintut ikusten, porque, claro, grupamak ez dira ziko lojaren kontrakoa. Orduan, eta azkerinek ere aukera gutxi. Bueno, bestean multzoa, luze xamarra, tamen ingoia, hemengo botea emango zio, eta letraken arabera ordenatu. Tamen jendea aukeratu duna da, gehien bat, Abrantzen, Albanese, Del Grosso, Tejada, eta Van Boppel. Beste zera da honor azpian, edo talde gaberlokopekoaren zen bitu erdoen, edo bada zerbait egin dezaketena, sprinterren bat, akaso, pututxoen bat eman dezakena. Zer ikusi duzu, Bueno, Boka, hemen baita. Bota inaut, botazuk. Ez txirrindulari asko esan. Hemen euskala zerra ditek, denetatik. Ia adakaten horiek bai diala, igual favorito batzuk ez. Abrahamsen, hemen aukeratzeko. Erakutsi zuen bezala turren nivela handiko txirrindularia dela. Horten ere zukarra makia, Ez que, ez da dizu, uno isa tope zabelek. Baditza. Ez behar emilean, Euskaldunen artean bakarra bangoz, ez? Gorka Zurrarain, ez? Kaso, kuso zerrenda miara azkenean, baina alegia Euskaldunen puntu ez da izango, beste Euskaldun izango balitz, kaso behiratu garrez, zein da beste Euskaldun hori, eta zer adidez, epatzen genuen, ez? Ez da bianken, bueno, laizte tengo dira zerrenda ofizialak, baina 6 zazpi Euskaldun, biharko gizonezkoetan, Bai. Asko ditu zait. Nik uste eta Aranburu izango ala lehenengoa, baina, bueno, ez dago seguro. Pello biloa baita, puntuz. Hori, Pello biloa. Pello dena dakagu. Bueno. Nik hemen dauzkat Abramsen, eta ero dauzkat Chessball, gero Tibor del Grosso. Chessball, esan dek. Yuri Leitao. Pedroso, esan dek. Tibor del Grosso, dala zintuko zetik atorrena, eta oso azkarra dala. Del Grosso. Gero Yuri Leitao, Kajarualeko sprinterra, eta azkenekoa Harold Tejada eskalatzailea. Ikusten ez dute atuitu da Astanako bi, bat eskalatzailea eta bea sprinterra. Nik uste Chessball, bueno, sprintetan sartu. Chessball ote unizen, Chessball, bai ez? Gero dago Anton Charmik ere, dala azkarra, eta bueno, ez dakiz zazmokiko. Nik uste Chessball egongo dala esprintatzen eta besteak laguntzeko. Eta bueno, nik uste sprint politak egingo ditula. Eta gero Del Grosso hori hona da, tipo hori azkarra da, eta sprinterra da, nik uste sartuko dala ere sprintetan. Eta Yuri Leitaok ere jaurten irazidu karrera bat.
Bai, Oso azkarra da, bai, eta Europako txapelketa, pistan. bai, Beitu. Erakutsaldi bat ematen. bai. Eta hori ikusten den pixka, gero ez dut iruditzen ere jende asko dagoenik, gero, Mezge igual baita, ez zen diteke, ez dakit, zegin batea. gero bestea da, askotan egiten dugun trampa hori, ez? Eta, bueno, zinek iraziko du elojaren kontrakoa, venga, UAEk. Da, venga. Hartu ditzagun hemen Oliveira, Novak, eta, bueno, indezagun apostua, eta betetzen manien bada, pues, bueno, kriston puntu pila, Bai, bai, Pero, bai. claro, ne iruditzen zait, asmatzea zinek irazikoen elojaren kontrakoa oso zaila gola, porque... Ez, nik uste, Lander, asmatu beharko litzakela, estrategia horretan, erlojuaren kontra taldeka zinik irabazi dezakeen, eta baita sarkapen nagusia taldeka zinik irabazi dezakeen. Bai. Alegia, aukera ondetezkelako talde berak irabazteko, biak. Ez? Bai. Aukerak egon ditezke. Ba, asmatu ezkero zein da talde hori, ba, kontxo, orduan bada, bueno, puntu polita dira, ez? Ba, ez da, guzemariak gutxera bera, ba, guztira berreta marra puntu edo. Bai, eta zaila dago, Ze Ineos hor ibiliko da ere Bisma, ibiliko da UAE, ibiliko da Movistar, zaila dago, nik inguruke gehiago apostua banakoekin, eta saiatu bale, eta osatzen bale, espini pare batean, atetzen bain maizkizu 20 puntu, pues, eta, bueno, aurten ikusita, Astana Motors, pues, txesbolek egon egiten izkizu bi bosgarren postu. Orduan, pues, bueno, ni hola, ezango apostu hori da. Baina, bueno, nik uste karrera polita izango gala, Bai, eskutu digo, Karrera polita, eta nik uste lehenengo tropelako lehenengo urteko ezberdintasunak egongo dira hemen. Nik uste ez azkenean da aukeratuen taldea, ez da, fijau zate, baina hau dira, tropelako datu esan ditugu, hau da zenbagaren kinela, alegia, kasi iru milioi garren kinela izango litzateka. Uste gabe. Ez hemen bihan azaltzen zenbaki hau, Bai. 2 milioi behatzen da, 37.000 behatzen da malau, da, kinilau tropelean zenbagaren kinela da guztira. Hostia. Osa, 3 milioi lagunek partatu, 3 milioi lagunek. 3 milioi kinela. Bai. Ditugula gordeta, kasik. Zer ez dago nahaztu, ez da gainaute badakin, Lander akaso bai, 20. turren abeteko la tropelak, 2005an ekin genion turrean, eta urten da 20. urtea beteko den dugun, gode esan da. Urtea, erakusgarri, ez da? Adinaen erakusgarri hemen. Por cierto, hain ez ikusten hemen, ez da fijatu zaten hemen, iazko puntua daude, iazko parinizakoak, eta Luke Plapek 293 puntu intzitun. Hemen begiratu dezakegu puntuen, hori da, Plapek hemen 293, jende asko zeukan, eta, bueno, Eskelmosek ere puntu desente, Magnuti puntu desente, Jorgenson, da, bueno, Ebenepolek, ez, irazulako. Referentzia ez hartu daiteke. Hemen, asteizkoekin, zeintzut ziren, ez? Puntu gehien eman zituztenak. Buitrago etxeako bide hartu zuen. Bai. Interesantea da, claro. Hori zautzen nahi naut, herramientari behiratzeko beste urtetako... Ez, esan ez. Landerrek berandu, bizi osoan onda tropelan, 20 urtetan onda tropelan, baina Landerrek ere oain dela 2 urte. Ezagutu zen. Nik ez topaketea nahiz. Hor, fijatzen mazan goian ez... Eta hemen daude, urte mordoa, bitu, noiztikan, 2010 urtea joan gaitezka dibidez. Bai. Eta ikusi ezagun nola konta horrek, ez, Astanan zegoen urte hartan, Nikola eta maik akuratu genuen, zango du, eta zeuden da mai puntu, Balberderekin batera. Bai. Kaiz de Parnen, Balberde gara hartan. Bai. Ia puntu kopuru era. Eta Sagan. Ikigaz. Nostalgiko entzat. Eta esango dizue gehiago, iaz, taldekako erlojuaren kontrakoan, Jacob efectivamente intzun bigarren. Irabazizun UAEk, eta Jacob intzun bigarren. Eta Jacoboak taldearen kontra beti dabiltza ondo, ez dakit nola egite duten, nik Oskar Quintanari askotan ez dut nola egite ondo, ostite zue beti ondo egiteko eta ondo molatzen dira hortan. Nik ez dakit gero zertaz dependitzen, no? Baina... Ernik joan nintzen denarea, eta honitzen, egun baten joan ginen, sesenaetan aksionekin joan ginen, egun baten egon ginen baita, O'Connor eta jende guzti hauekin,
ginen berei presentazioa bezala zeukatela baita eta neon ginen. Eta baita gero beste egun baten etorri zian Jakobko direktorek eta ez, guri baita txarla batzuk ematea. Eta Oskarrekin hitz egiten baita, eta tipo bat omen da hor, asko dakina ez egitela bere izena nola dagoen, baina arduratzeana kontrareloju guztik eta hola egitea. Ez nik baita bain kontrarelojak asko guztaz ezkitela, zukin barazuna kontrareloja planifikatu ez, eta malda gehiago balimaka, batio batzuk moitu, berak beste batzuk, eta bueno, hori denare bai, eta taldeka zeinek tira gehiago, zeinek gutxi azkenen hor baita. Estrategia ez da. Bai, eta omendagate tipo bat oso ona dana, eta bueno, nik uste horrek baita laguntzeiela asko. Bai. Bai. Eta azkenan, erlojaren kontrakoa oso teknikoa da, eta taldekakoa are gehiago, ze ze ordenetan jartzen zen, porque gaur, jartzen bali baduzu orden txar batian, zuratzekoak gizton indarrakin balin badikoa, zu relevoa manda gero, igual taldea sartzeko orduan gizton problema dauzkazu, hor kiskari tentzea, igual gero gatu tentzea atzian. Bai, totalmente. Ni guatzen dut, bizietan ibiltzen ditzenean da hori, erlojuanen kontrakoa oso zaila zan. Zan oso zaila asmatzea zintzan ordenik egokiena, ez? Eta hor badago edo grazia puntu badakazu asmatzeko orduan, edo gertatu dakizuk euskalteli bezala, ez? Beti dutela gaizki. Horzan gare baten ez, 11 bikaino ditzen zara, da nik uste hori bazekitela, Manolok eta bazekitela nola ez, teknika hori ez, eniaut, aipatzeken jende hori dakina nola egin, eta beste batzu ez dakitela ez, nola egin, da nik uste hori antzematean, naiz da gai izan bat mugitzeko, espaldima ondo koordinatzen guztia, Bai. Eta nik uste, ez da gaina lander gare baten ez, kendu intzituztela taldekako erlojupekoak, turrian, nola baiteko talde batzuk ez delako oso eroso, erlojupekoakin, eta bar, ez? Hoi da. Bueno, hor anedota asko gaude, ez, inguruan, taldekakoan beste eskaire, beste bolatxo baita, tekniko haiek, eta beste, bueno, anedota asko, ez? Baina bai, egia, beti nik uste, netzako xarma, beti guztu izan zain, egia ikusteko igual akaso ez dela egukiena, baina baukala taldekako erlojupeko hori, ez? Izatekena, komponente tekniko hori alegia. Akaso ez tekela ukiber jendik hori, jende hona baldimaka betikoa, ez, motor hona baldimaka, hobeto, ez, baina joki idari jauna izatian rol hori dakala askota, ostra, ez, horrek mateola xarma hori, ez, nola posizioa, nola noiz moitu izan dezuena, ez, joa. Ez da, bakarrik azkenen, gero horren aurretik baita beroketa hon bat, osea, nik uste krono baten faktore asko daudela, zen bajan, azkenen ez da iguala, etapa bateako bezala jan, o kontrareloj bateako jan. Porque etapa baten igual aurreneko bi orduk, lasa izoaz, pelota egin zoaz, ez? Oidek. Gero bai, guain, bikarbonatok, eta holako gozak, azio laktiko antzako. Eta, bueno, nik etxen dazkatenak, baina egite produktu batzuk, nun, bai, zamaianak beste mundu bateko, eta, bueno, behik ikusiko. Bikarbonatoak ze funtzio daka, autor? Iteuna azio laktikoa taponatzeu. Hau da, zuri esango nuke, azio laktikoa teatzea izunenak eta mankak nekatu ez eleitezea ez, pikatzen haste ez ezkizu, eta honek iteuna da, Ondo, bitu, sensatzeri ondo zauten. Berandu izatea, digamos. Eta orduan erabiltzea, esfortzu motzetako, adibidez, karrera normal bateako, egia gerozta gehiago ibiltzen nahi diala guain, baina efizientego omen da ordu bete azpiko esfortzutako. Bueno, haizu, baina, igandean ikusiko errepide bazterrean. Suerte hon. Ez da ja gertatu, bai guz ziklismoa ez da dena elikadura bikarbonatoa entrenatzea, bada suerte handia. Bai. Gero gainea Kalbarioko berdezue, Kalbarioko errepidea oso txarra da, bai igoran da jetxieran, osea, kontuz. Bai, ikusi berko horretik. Bai, gogo asko.
Irunesekoek gauza zailtzen dizuen, naizta ez dagoen joan, Aimarrek eta Erikek eta Ikerrek eta ziteuten. Hmm. Eta ezer, eskerrik asko elkarrizketagatik. Eta Kinela egiten laguntzagatik. hori da, hori da. Tu izoi azkenen txalde pasau egiteat. Hoxe. Bueno, Egongo beste da. batean einaut gomidako hau, sin falta, epatu dugun bezala, aurrerago, tarte bat daukakenia, itzengo jau, eta Perfecto. Vale. eta Erki. Landerrek esan Einaut- bezala zorteik onena, barkatu Lander, entzule guztia ere goratu, iganderako presizateko kinela horiek, espero dugu gustora hartu izana podcast hau, podcast berezi hau, eta Lander, agurtzeko zer? Ez, esango nion Einauti, gaituko nion Einauti, zein elkarrizketatuko lukeen bea urrena. Euskera. Ni, Ez, bueno, osea, zein gomendatuko zeniguke Gonbidatzea, ona. gonbidatzea. ez dakit egia esan. Ez dakit. Txirrendularin bat, igual. Bai, a ver, galdera zan ze ziklista, du. Ez dakit, segun zuek nahi zuena baita, Edo igual itziarritu, jo, nizera egit. nire ineko bat, o, bueno, gero, ez dakit, zu bezalako friki batean, hola ibiltzen. Asko deina, bai, badaude. Iruneseko bagomiatuko nuke, baina ez dakit euskeraz erantzuteko kapazak izango daian. Ja, aurra arazo bai, igual. Bai. Irunesekoak, tío. Gaiztua ize. Hostia, es que kristola dia, euskeraz, Hostia, es que esate eso, se me gusta bien. Hola, Que... Joder, ahí va. Bueno, bakoitzak aldu nahi. Oidek. Bueno, placer bat, bikote. Hori da, Bai. igualmente. Bai. Eina, ondo segi, bale? Hori da. Zorteko nena demoraldian. Asko. Jarraituko da harremanetan. Oye, Besaketak. agur. Aio. Aio.